Amaia del Campok 21 milioi euroko mailegu bat eskatu nahi du Barakaldon hainbat proiektu aurrera eramateko. Baina zer dago guzti honen atzetik? Azter dezagun zatika. Barakaldo EAJ eta PSeren arteko gobernu akordio baten bidez kudeatzen da. Boto kopuru nahikoa dutenez, nahi dituzten proiektu guztiak onartzen dituzte. Hala ere, sorpresa! Ez dira gai izan ados jartzeko eta udal aurrekontua garaiz eta behar bezala izateko. Beno, baina hori ez da inbesterako izango, ezta? Bai, oso garrantzitsua da. Udalak urte osoan zehar, dirua zertan eta zertarako gastatuko duen jakiteko erabiltzen duen tresna nagusia da. Baina udalak eta herriak funtzionatzen jarraitzen dute, ezta? Bai, udalak eta herriak aurrera jarraitzen du. Izan ere, aurrera eramaten ari diren proiektuak Barakaldoko udalak duen aurrezki kutxari esker gauzatzen dira. Urte hasieran 45 milioi euroko aurrezki kutxa genuen. Kutxa hori pizkanaka uztu da, aurrekonturik ez dagoelako. Diru horrekin langileen soldatak. Aurrekontua eguneratuta ez izategatik hainbat proiektu orrantzeko, eta horretaz gain, soberakinen dirua jaietarako, nagusien taldeentzako eta elkarteentzat eta barrentzako diru laguntzetarako erabili behar izan da. Un honetan, 12 milioi euro baino ez dira geratzen aurrezki kutxa honetan. Itzul gaitezen maileguaren gaira. Uler daiteke mailegu hori eskatzea duela hilabete batzuk 45 milioi euroko soberakina genuenean? Guk jakina ez dugu ulertzen. Gure ustez, guztion dirua kudeatzeko modu hori ez da egokiena. Baina jar dezagun arreta proiektuetan. Udal gobernuak proposatu zuen maileguaren dirua haien gobernu itunaren barnean dauden hainbat proiektu estrategiko finantzatzeko izatea. Naiz eta ekimen hauek jada argitara eman diren, baina ez daukate erreserba ekonomikorik. Beste erabaten esan da. Herritarroi ordaindu ezin dituzten ekimenak egingo dituztela hitzeman digute. Eta proiektu hauek oso ondo egon daitezkeen arren, askok ez dute aurrekonturik ezta proiekturik ere. 21 milioi eskatzen ari gara, baina 28, 15 edo 35 izan daitezke. Proiektu horiek EAJaren eta PSeren bulegoetan bakarrik egiten dira, eta ez dira oposizioko indar politikoekin partekatu. Proiektu estrategiko partekatuak eta kolaboratibokoak baino gehiago, proiektu izarrak dira, bere irudia saltzeko proiektuak alegia. Haien autoskunde programa aurrera eramateko, herritarrak hainbat hamarkadatan zorpetuko dituzte. Gainera, mailegu horrek hainbat interes ordaintzea ere dakar eta hurrengo legegintzaldietan baliabide publikoak baldintzatuta gera daitezke. Hau guztia esan da, hainbat gogoeta sortzen zaizkigu. Udala bezalako erakunde publiko bat aurrezteko dago ala jendearen arazoei baliabidekin erantzuteko dago? Ez alduzue uste Barakaldo bezalako udalerri baterako proiektu bati estrategikoa izena jartzeko gainerako indar politikoekin eta herritarrekin gutxienez partekatuta egon beharko lukeela eta epe bat markatuta izan beharko lukeela? Nola piteke udal aurrekontu bat antolatzeko gai ez diren horiek 21 milioi euroko zorrari aurre egiteko gai izatea? Mailegu hau haien agintaldi plana betetzeko da. 2027an amaitu beharko lukeena, baina datozen urteetan ere ordaintzen jarraituko dugu. Amaia del Campok dio emakumeen etxearen aurka bozkatzen ari zaretela. Ez, guk udalerri honetako kudeaketa ekonomikoaren ereduaren kontra bozkatzen dugu. Izan ere, gu ez gaude zorpetzearen aurka dauden beharrak asetzeko bada. Adibidez, etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko, etxekabetasunaren aurkako gizarteratze plan bat egiteko, langabeziaren muga jaitziko dituzten enplegu planak egiteko besteak beste. Hauek dira, gure ustez, Barakaldok benetan behar dituen proiektu estrategiko batzuk.